Arratsaldeon Durangoko Eskurdi pilotalekutik. Gaur egun handia da Durangon, egun handia da zestapuntarentzat. Izan ere, gaur jokatuko da Euskal Jaia txapelketaren finala. Apirilean hasi zen lehiaketa hau eta gaur izango du amaiera oso itxura honeko partidu batekin. Atzera. Eskubiz berriz ere Ormabikoa, edarra. Oso edarra. Markatzeak... Neiku da. Askotan indarra moten juten gara eta ez da zabaltzen egin beste. Begira, postura, lasai hartu. Goitxi bota dau, perfecto bota dau. Pelota jetxi eginda. Betxu nun zabaldu duan. Atzeniko zeta zuk 5 tantu egin desegido. Horrentzako, urrengo zeterako konfiantzizin boten dutzu. Bai, eta horrendik ez da bukatu, Ez, eta hau ez da maitxu. Horren darra hondirik ez dio eman, Ametsek, Zabalera... Edarra Zabaleku da. Bai, gainera oingazte buruan kirolegunen ekitaldia dekogu martxan, bertan kirol elkarte guztiak batzen dire, eta bueno, hainbat, 31 elkarte dekoguz, kirol elkarte dekoguz, eta benetan kirola momentu bikaina dabil biziten gaur egun Durangon, eta benetan bozgarria da. Dena den, askotan ez da izaten aldaketak egiteko garaia, lehendabiziko 15 ondo bukatu dute eta agian antzera segitu ezkero jokatzen, gauza asko gertatu daiteke. Motel hauekin igual tantu itzen dozule edo ez da aldatu igual. Baizu komentatu duzu, azeran, orain da garaia. Bai, porque lehenengo zeta galtu dozu, bigarrena behazten zara 5 dauz. Barrura tanto, edarki. Orain sartu behar dute urdine partidan, gero orako ezin da ezerrutzi. Ez. Ametzepe aurrin gehitxu arrezgaubiko dau. Porque atzera botata de Lordi ondo dabil. Hori pelota gatxe izen da. Errebotera utzi gabe, orain eskuinez oso ondo, gainean da. Barrura eta horra ez da llegatuko. Oso tanto ederra. Liolako fin. Gaurren kanbio dabil oso ondo. Bai, zugaitzein joatu zuen, ez? Bai. Orduan ere 11 eta 13 tanto dintzituz. Kirolean mila gauza da gertatzen direla. Egun danak ez di bardinek eta urduritasune finala da eta... Ailegatuko da, baina eramaterik ez. Ametsek arriskatu behar da. Bai, nik betzot aparte zarandona pixkate estabil ondo eta orduan geixa ondinek. Atzera. Oierdik. Tomabikoa, horti txapa gainekoa jotzen badio, Erne. Hitzak berak esaten du, arriskatzen baduzu, badakizu, ze gerta daiteke. Eta arriskauen bideu. Bai. Bai, hemen 15 tantu partidu amaitxu arte, dana monbida. Haundiagoak ikusi ditugu, Bai. Aron, eskuinez. Ormabikoa barruan tanto. Txapela gira bazteko. Barruan utzi du. Politxe. Leiztarkaldia egin du Oierdik, gehiago bihotzarekin buruarekin baino. Segidu. Bai, eskertzen da, Oierdi bien artean, errebotea, eraman, Aron sartuko da, eskuinez, eta bukatu da. Bai, pilota atera eginda. Garbi. Pelota gatxe izen da, pasaute. Bueno, nik uste dut oso jaialdi politia ikusi dugu.
Bai, a ber, hasik eran izan fallo batzuk induzela gero pelota gana jarrituz, orduen tanto fallo deuz, baina tantak behin deuz. Orduen, bueno, hori kontutan. Horrela izan dira, bizetak 5-0 irabazten hasi gara. Gero Zarandona eskumarekin tanto asko egin ditu, bueno, egiten hasi da, eta gerturatu dira, baina bizetak berdin hasi dira. Amets eta Zarandona eta Egoitz Urrejola bide eta horrek alkateak jarri die txapela txapeldunei eta bueno, azkenean garaile Aron eta Oier Di eta gure poza Eskurdi pilotalekutik gauko jaialdi hau eskaintzeko aukera eman digutelako. Eskerrik asko denoi, segi ondo, arratsalde ona pasa. Agur.